Haupa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri gameplay iruzkendu berri batera. Gaur kontan Star Wars Battlefront dakatkizuet, estallido modalitatea, eta lehen aldia kama jartzen dutela. Aber nola ateratzen den edizioa eta dena. Eta gaurko modalitatea da estallido, esan duten bezala, eta da bi talde, eta biak akatza egun arte jasia dago, 7-11 galtzen goaz. Eta rebelde geha, así que guazen astea. A ver. Ana aurrian. Zaudan. Anan. Torriko zea ba. Ba, kanpatako naiz. Vale, badutxio. Do. A ver, zan bateiten. Torreta. Torreta. Zagin nun dauden. Jarriko bat. Akau indit handik, Torre. Fuera. Gaizki. Oso gaizki nahi naiz, Zei gustatzen, hemen entzerratuta otea, kanpon gustatzen zaite otea. Akzio gehiago da hola. Vale, ondo. Hemen zen bat, erori iraiz. Igual dio jistea du. Ba, atzeti leku guztietatik. Vale, sendatu. Vale, ondo. Ekipo. Remontatu iten daula. Zerriko zate ba. Ikusten nahi nintzen, kainonazoakin emango ziela, baino. Kozaba. Joder, kauan. Eta ez detintzen, tío. Nire nahi txarra. Sendatu. Torren bila, goikoan bila. Zenazka amateu txiriguelta. Oi, iten diatenen. Vale. Let. Hor baten badago. Hala. Katu indit. Amarko aldia atatzegu, Vale, bat hildet. Beti egun bala den lehen eta beti... Venga. Ezin dira gutzi. Vale. Ondo. Vale. Venga. Zintzai utzi. Vale. Do.
Indik. Vale. Oh, bomba, bomba. Janindet. Hortorretado. Buena. Dao. Vale. No. Ah. Venga, remontatzen ari gala aldegu. Noa zoaz. A ver, esplikatu nazo. Horgorantzon bat. Venga. Tren. Bida. Du. Atzian. Bueno, lasai. Ala. Podéis hacerlo. Ya casi lo tenemos. Irabazin digue. Bueno. Alaren lehenagatu naiz, 15 takatu ditut. 6 aldiz hildiate. Beste ekipan batek 16. Ez dut podio egiten. Bueno. Beste partida gotako deu, motxengo deu. Uste dela kanaleak hartzen duten laugarren kapituloa Star Wars Battlefront. Bestetan ilargikin jolastu izan dut, baino hoain gontan bakarrik. Beste baten, ilargikin. Bale, barruagoa, zuzenen, pantalla hau pixkat. Bueno. Normalen bestadetik astea bestek. Zun. Robocop. Jendea ze tonta, tío. Tenéis órdenes de no dejar en pie ni a uno solo de Venga, esos rebeldes. Lehena ikusteaz. Guau, ze arma daka horrek. Ez que txetatuta joazi armekin. Bueno, bil ditut, baina katu horre. Ondo. Vale. Albotik, eske horrek nola zemina itaun. Eta hildit. Sendatu nahi nun. Nondikan, disparatu jote honi. Non nao. Vale, baingo zira bazten goaz. Ondo.
Horrazpen ikusiat, baten bat. Eta hemendik de norbait dago. Hilde baino bagagatu indit. Hemendik datozte. Ez? Barruti sartuko naiz. Ze pasa da hor? Ai. Atzetik gutxi. Opa, zan uno ezala. Matildet. Torreta bada. Alde, Ibai, alde. El búnker está lleno de traidores. Joder. ¡Ay! Tun. Tun. Hemen dine tatea. Ai. Espabila, han badao. Beti. Nonda, hor da, bakatu egitenak. Berriz akatuit, berdinak. Ni arma hori ez dakat, eskedeleziak ez ditut. Eta notatinten da, egia esan notatzen da pila bat. Nire bai ditutan hau arma hontaz, enaiz kejatuko hemen. Galdutano. Venga. Ondo. Atzetik. Vale, ama hostil ditu ya, ez dago gaizki. La. Hemendik baten badago. Larogeita bat, gatzaizkigu emeretzi. Emeretzi akatzekuan jaira bazi dugu. Hor datozti denak, Dena, nire aurka, hola ezin dut. Nola? Ez, emeretzi bestia, ni amabi akatu ditut.
Vale. Atzianekan! Vale, baina gurea da partida, ja, bidau nun da? Enekin horra gora igozitekinik. Bale, irabazi dugu. Bueno, iruditzen baizeizu hemen utziko dugu. Eta kamarakin ondo atetzen bada gameplaya toi animatuko naiz gehiago jartza. Bueno, beste bat arte eman like da suscribitu kanalea. Venga, jo, agur!